Ni geota arduratuagoa nago gai honekin. Iruditzen zaitelako ez dileula dakan garrantzia ematen. Batez ere osasunan ikuspegitikan, Eta osasunan ikuspegitikan esan nahi du, jaten deguna, kalte egiten digula. Hau da, hemen badago zerbait, gaizkiten egiana. Zerbait hori ikertu beharko genduke. Gutxi gora bera denok somatzen dugu, ez da ze izan daiteken, baina garbi da ona da, Euskal Herrin sekula eduki dugun jendarte aberatsena, baliabide gehiena dauzkana, jakiteko, ikasteko, informatzeko aukera sekula eduki ez dituguna dauzkagu, eta eraberian ospitala beteta dauzkagu. Gainezka dauzkagu. Orduan, hor ze gertatzen ari da.